Sin ti no soy nada, una gota de... No puedo vivir sin ti, no hay manera, no puedo. Zergatik mutilek no puedo vivir sin ti, ta neskak sin ti no soy nada? Zergatik da maitasuna ezberdina, neska edo mutila bazara? Zergatik izan behar dute erlazio guztiek heterosexuala? Zergatik neskek ez dakigu jotzen? Zergatik erantzun behar dugu beti irrifar batekin? Zergatik ez ditzen duzu ezberdintasunean? Zergatik ez dituzte mutilak gona jazten? Zergatik gaude kolore arroxari lotuak? Zergatik zaudete itxu, ez duzu ezer ikusi nahi? Zergatik ukatzen duzu hori egiten duzuela? Zik uste duzu edena guk baino hobe egiten duzuela? Zergatik gutxi ezten da egiten dugun guztia? Zergatik agobiatzen auzu autobusean toki pila bat egonda? Zergatik ez duzu nire espazio vitala errespetatzen? Zergatik zure goitik berako begiradak? Zergatik ez nigote osanoa?